Bigarrena, Arrasateko udalak legebiltzarrean tramitatzen ari den lege proiektu eudelekin koordinatu dezala Jaurlaritzari eskatzen dio. Era berean, abian jarri duen lege proiektu horrek deklaratzen duen larrialdi horri. Aurre egiteko beharrezkoa den karbono garetze prozesua 2040 urtera aurreratzeko moduko plangintza eta politikak abiatzera aztertzen dezala eskatzen dio. Hirugarrena, Arrasateko udalak Jaurlaritza aldaketa klimatikoaren eraginez pairatuko ditugun ondorioetara egokitzeko neurriak hartzera premiatzen du. Era koordinatuan udaletxe eta gainontzeko erakundeekin. Laugarrena, Arrasateko udalak bere eskumenen baitan aldaketa klimatikoari aurre egiteko politika eraginkorrak garatzeko konpromisoa irmo adierazten du. Bosgarrena, udalak 4/2019 jasangarritasun energetikoaren legearen garapena udalerrira egokitzeko hurbilpen lan bat egingo du 5 hileko epean. Aldaketa klimatikoari aurre egiteko pauso garrantzitsu bat izanik. Seigarrena, Arrasateko udalak legebiltzarrak onartuko duen aldaketa klimatikorako legeak jasoko dituen helbururen garapenerako plangintza martxan jarriko du. Udalerriko egoeraren diagnosia kontuan hartuta. Prozesu parte hartzaile baten eskutik, herritarren eta herriko eragile ezberdinen ekarpenak bilduko dituelarik.